Bueno, Joseba, hemen gaude, nire negutegitariko baten, eta hemen nago, langostinoz inguratuta. Bueno, hoense dira, zuegik esatzen zuen gindillaz de Ibarra edo guretzako Ibarrako langostinoa deitzen diogu. Landarea mugitu keran, geosabi egiten ditugu. Bata, gindillak aurkitu, eta bigarrena polenizatu. Ilargi betea izaten da momentutik, eta handik eta aste betera, sortzi, behatzi egunea, hortxe inguruan, ja ugaritasuna handia izaten da landaretan. Batzen den piloa oso handia izaten da. Bueno, mutilak, hemen gaude, Gernikako piperra inguratuta, besta negutegi baten, leku bardinean, eta hemen ditugu Gernikako piperra, ikusten duzuen moduan. Gernikako piperra, Ibarrako langostinoan bezala, Ameriketik etornikoa da. Ameriketik ekarri zan, eta gero berton emon zaio Gernikako piperra izana. Bai izatez, Ameriketako produktua bat da. Hemen dekugun piperra euskola bela du. Euskola bela du, eta Ibarrako langostinoan aldean, errazagoa da batzeko orduan, zati bat errazagoa. Orduan, guazen gu txiri batzen. Hau da tamainu ideala, holan 7-8 zentimetro ingurukoa. Oso txikerra da, biharko gongo da, perfecto. Hemendik loratik, ikusten duzu moduan, lora, gero piper txikitxoa, 10-12 egun inguruko prozesu bat da. Guk hemen praktikatzen duguna da lucha biologika. Zer da hori? Hemen kutsatxo txikitxo batzu ditugu, eta hor, hemen joan da, hemen jazta dut bitxoak, sartzen ditugu bitxotxu batzuk, eta beraiek joaten dira gero errepartitzen piperartean. Eta hemen urteten dute bitxotxuak, hor zilotxu batzu ditu, hortik bitxoak urteten dute, eta horrek enkargatzen dira bertoko pulgoiak, moska blanka, eta berton sartzen guztiak eliminatzen. Hone dira karniboroa, dana dira karniboroa. Gero egunean ja pestiziden hori negutegi askotan ja kendu egin ditugu, produktuari kriston kalitatea moten dio. Kriston kalitatea. Ibarrako langostinoak eta Gernikako piperrak. Hemen dituzue, ez berdintzeko. Ez Ibarrako langostinoak, ez Gernikako piperrak pikatzen dute. Hauan sartukean pikatzen badute, motibo bi daude. Bata, edo landareak ez dira lokon ureztatu denbora luzean, edo bigarrena, guk honen landareak sartzen baditugu, besta gindilla landareak alboan jartzen baditugun bereien alboan, haren polena, behonen lorak polinizatu egiten dituzte. Eta orduan, bai pikatzen dute. Venga, ia ikasi baduzuen zerbait gehiago langostino eta piperran gainean, eta jarraitu ezagun programarekin. Bazen!